Gabon eta ongi etorri eskapa saiora. 36 urte, asko edo gutxi diren eztabaidatzen gu peintzat ez garaziko. Baina gure ustez antzerki jardunaldi batzuentzat urte nahikoak dira jardunaldiak kontsolidatuta eta erabat finkatuta daudela baiestatzeko. Hauze da, Eibarreko 36. nazioarteko antzerki jardunaldien kasua. Otsaiaren 15tik martxoaren 21ra ospatuko da jaialdia eta bertan askotariko lanak taularatuko dira. Helduentzako dozena bat ikuskizun, aurrei eta familiakoei zuzendatako bi obra eta antzerki eskolek antzestutako bi lan. Horretaz gain, estatua humanoen erakusketa eta antzerkia zinean, zine zikloa ere izango da Eibarren. Eta noski, euskarazko antzerkigintzak ere bere tokia izango du programan. Gorakadak munduari itzulia izeneko aurrentzako antzeslana plazaratuko du. Tantaka teatrok gauerdian obra eta tartean teatrok linguae nabajorum. Baina euskaraz plazaratuko diren lanez gain, antzerkigintza klasikoaz gozatzeko aukerare izango da. Beraz badakizue, datozen asteetan Eibarren antzerkia nagusi. Ba, ikusleak aurkituko du maitasunezko istorio bat, nagusiki, divertigarria, arina, oso itxaropentsua, itxaropena zabaltzen duena, ez da, barra-barra, eta batez ere erraz ikustekoa, eta, bueno, barra egingo dutela ere, espero dugu, ez? Bai, bai, nik ustet, bai, ordu tala orden, agradable, bat gustoa pasatzeko aukera paregabea dela gorkoa. Ez txartu kantatzen badugu gara. Itxarreko zondo kantatzeu, baina nerea beste kontu bada. Baina, bueno, nerea pixka tapatu itxea bere ekin eta ez da, ez da. Hortan ondo gehatzea. Egia da eta horrela aitortu behar dugu, Eibarren izango dugula antzerkiari dagokionean behintzat proposamen erakargarria. Baina Eibar urrun dutenentzako bestelako proposamenak ere badauzkagu. Asteburu honetan antzerki eskaintza anitza izango delako, gustu guztientzako proposamenak dauzkagu. Barre egin nahi alduzuen, horrela bada Linguae Nabajorum antzeslana bihar bertan Bermeon ikusgai izango duzuela aurreratuko dizuegu. Euskaldunak historian zehar beti ibili dira liskarrean, kanpokoekin edo euren artean. Egileen arabera, liskarrok sortu eta garatu dute euskara. Emazte gaiaren semea lana berriz, Elgoibarren izango duzue, hau ere bihar bertan. Rafael ez da zoriontsua, bere aitak martxan jarritako jatetxea aurrera ateratzen ematen du egun osoa. Amak Alzheimerra du, eta neska lagunarekin duen harremana eteteko zorian da. Egoera horretan, iraganeko lagun bat azalduko zaio Rafaeli, honek etorkizuna antolatzen lagunduko dio. Eta esan bezala beste bi proposamen dauzkagu, hauek biak iganderako. Publikoari gorrotolana izango da Oñatin, teatroari buruzko hausnarketa jostagarri baten moduan hasten da obra hau. Publikoarekiko keinuz eta umorez, pizkanaka ordea, Arimaren barrunbe ilunenak joango dira agertzen. Eta errepasatxo hau bukatzeko Astigarragan zu txikian lana ikusgai duzuela esango dizuegu. Honek, azken hamarkadan, bakegintzarako emandako urratsak kontatuko dizkigu. Pozarren egongo zinateke hori. Etxea atuntze. Mahatxa garbitze. Kanpaiak entzuteko irratia sintonizatzen. Alaitasuna nagusi Gabon zaharrean dida batean, agur esango diogu 2000. urteari. Maitea, ez daukaz itxuronik. Azkenean neu bakarrik edo naiz. Ondo, zer dira 1000 km guretzat, eh? Bistan da, asteburu honetan publiko helduak zerikusia izango duela. Antzerkiari dagokionean behintzat eskaintza zabala delako. Baina etxeko txikienak ere ez ditugu alde batera utzi nahi izan. Eta eurentzat ere kultur proposamenak izango dira asteburuan. Munduko paiasorik ezagunenak Bilbon izango ditugu sentitu, pentsatu, ekin ikuskizunarekin. Ospakizun urtea dute paiasoek, Amona Josefinak 100 urte bete dituelako. Eta guztiek zoriondu nahi izango dute Josefinak.
fina maitagarria, baina bada norbait festa zapustu nahi izango duena. Paiasoak hori ostopatzen saiatuko dira. Basaurin berriz, irrien klubeko txikienak izango dira Pupu eta Lore hain zuzen ere. Paiasotxo txikiek mundua deskubritzeko gogoekin izarrak diruditen begiak zabalduko dituzte. Lore eta Pupurekin batera, irudimenaren mundu bat sortuko da. Honetan, odeiek eta loreek ekarritako ipuinak eta mezuak jasotzeko aukera izango dugu. Baina sudur gorrien abenturez gain, asteburuak Blacky eta Kanutoren abenturak ere ekarriko ditu. Euskaraz eta irudean ekoiztutako pelikula dauze. Blacky, ilargira joaterekin tematuta dagoen ardi beltza da. Kanuto berriz, Blackyrekin itxututa dagoen artzain txakurra. Pinki ordea, Godzilla itxurako arrosa koloreko ardi erraldoia da eta Blackyren plana galarazten saiatuko da. Ilargira helduko ote dira azkenean, erantzuna Euskal Herriko zinematan. Koloretako ametsa, jasna nagoenea, eta ezin doak hartu, horri izten denea, saltoka azita egan, egiteko gogoa, nire bihotza taupaka, aile ertzera doa, elkarrekin hankazora, duzera jartzea, unalean sartu eta, bizitzik aztea, itxilorekin kutxera, egin zuzudanean, begietara begira, hausen nahi bizutesa. Urtebeteko atxedenarekin, baina hemen da Nafarroako zinema dokumentaleko nazioarteko ikuspuntu jaialdia. Eta atxedenarekin dinogu iaz diru laguntza kontuak zirelata, ezin izan zelako jaialdia aurrera atera. Orotara, 1441 film ikusi dituzte hautaketa batzordeko boskidek. Eta azkenean, 17 lan hautatu dituzte lehiaketa ofizialerako, 11 film luze eta 6 labur. Sail berria izango du jaialdiak aurten prozesuak. Bertan, Nafarroako zinemagileak izango dira protagonista, eta amaitu gabeko sormen dokumentalak eta ez fikziozko ikusentzunezkoak aurkeztuko dituzte. Horretaz gain, ohiko sailak izango dira hauen artean, atzera begirakoak, erdialdea, heterodoxiak eta emanaldi bereziak. Euskarazko lanetarako lekua ere izango da Nafarroko jaialdian, bi dokumental izango baitira euskaraz. Victor Iriarteren lehen film luzea, Ikus ezina, eta Oskar Alegriaren Emak bakia baita. Iruñako zinemagilearen dokumentalak gainera, erakusketa izango du Iruñako Konestable jauregian. Ikuspuntu jaialdia otsailaren 19tik 24ra Iruñean. Euskiak ekartzen dizkigu normalean jazz doinuak Euskal Herrira. Getxoko jazaldia izaten da lehengoa eta berak eskutik helduta ekartzen ditu Gasteiz eta Donostiako jaialdiak. Eta oraindik ere eguzkia ikusteko nahikotxo geratzen bazaigu ere, ez zaigu horren beste geratzen jazz doinuak entzuteko. Aste honetan bertan aurkeztu dutelako
Bilbao Distrito Jazz ekimenaren programazio berria. Proposamenak otsaileko eta martxoko ostiraletan izango dira eta guztira 6 kontzertu izango dira. Ikusentzule askorik ez duen musika generoa hiriko auzoetara zabaltzea eta ikusentzule berriak sortzea du helburu ekimenak. Eta horrezagetik kontzertu guztietarako sarrerak libreak eta doakoak izango dira. Eta ekimenaren lehen kontzertua bihar bertan izango da. Jeronimo Martin piano joleak eskainiko du egun horretan kontzertua. Bizkaiko hiriburuko auzoak bizitatu eta gero esan bezala martxoaren 22an bukatuko da egitasmoa. Egun horretan, Madrilen biziren Ander Garziak emango du kontzertua kasunetan Soloko Etxeko Institutuan. Arrakastatxua ari da izaten oso badu bada izeneko erakusketa. Koldo Mitxelenaren hitzak hartzen ditu ardatz badu badak gogora ditzagun hitzoiek. Euskararen egiazko misterioa iraupena da, ez jatorria esan zuen Mitxelenak. Horrela, misterio hortatik abiatuta, San Telmo Museo Donostiarrean hizkuntzaren esangura eta garrantziaren gaineko hausnarketa sustatu nahi duen erakusketa jarri da martxan. Badu bada. Erakusketa 10 espaziotan dago banatuta, guztiak irekiak horrela, nahi duenak esateko daukana erabateko askatasunez islatu dezan. Baina erakusketa hutsa izatetik urrun beste gauza asko hartzen dituela esan behar dugu. Antzeslanak, ipuin kontalariak eta beste mota askotako ekimenak. Beraz badakizue, euskararen inguruko ez ohiko erakusketa ikusi nahi baduzue, Donostiako San Telmo Museoan aukera ona izango duzuela. Hizkuntza bizirik da iztunik badu, ikasia bada, maitalerik badu, irakatsia bada, erakazmenik badu, bizia bada. Euskarak baldintza horiek guztiak bete dituelako iraundu, baina zein da bere etorkizuna egungo mundu eleanitzetan. Astero egiten dugun bezala musika proposamenekin esango dizuegu agur eta gaur euren artean oso ezberdinak diren bi kontzertu proposatu nahi dizkizuegu. Lehena euskarriko klasiko bat izan ere Benito Lertxundi Gasteizen izango duzue. Orioko abeslaria lehenengo ostaula gainera igozela 40 urte baino gehiago pasa da. Ez do Kamairu taldeko partaide gisa eman zituen musikaren munduan lehen urratsak ondoren eta bakarkaia da. 12 disko baino gehiago kaleratu ditu. Benitoren betiko abestiak eta abesti berrienak entzun nahi badituzue badakizue Gasteizen izango duzuela aukera. Eta bigarren proposamena Bilboko Kafe Antzokian topatuko dugu bertan Antonia Font taldea izango duzue. Lehen aldiz izango dugu Bilbon Antonia Font taldea. 1987 urtean Mallorcan sortu zuten taldea eta geroztik ibilbide arrakastatsua izan du. Beraien azken lana aurkestera datoz Kafe Antzokira bertan, pop, folk eta psikodelia estiloak maizuki jorratu dituzte. Aukera paregabea, talde berezi honen musikarekin dantza egiteko. Sóc tràgic clavelleres, com una formilleta, em penso geosfera, una hora dins Angola, mitja hora Filipines, m'odien els taxistes, ses veies peatones. Per jo i tots els ciclistes, amb una bicicleta, fan circular ses coses, aquesta melodia, aquestes quatre notes. Oh,
hau guztia gaurkoz. Dagoeneko agur esateko ordua heldu zaigu. Badakizue datorren astean bertan izango gaituzuela, bitartean oso ondo pasa.